Hil edo biziko. Azken batetan, hezkuntza da bizitzarako, bizitzaren garapenerako laguntza. Laguntza. Ez esatea zer egin behar den, hori adoktrinamentua izango litzateke, eta da garapenean lagundu, eta bere osotasunean lagundu. Eta horretan nik uste, badaudela bere osotasunean esaten dena, ez da bakarrik gizabanakoari laguntzea, euskal ikastolen kurrikulunean argi ipintzen zen hasieratik gizabanako, gizartekide eta gizadikide garela gizaki bakoitza. Beraz, hirutasun horretan garapena kontuten eduki behar da. Tartean adibidez, hain garrantzitsua izan da osasuna, ez ditugu prestatzen osasuntzu kalidadezko osasuna eukitzeko ez digu laguntzen ikaslei gure amamak eta erakusten zigutena, gaur egun, askoz atomizatuago bizi garen ez familiak, transmisio horiek falta zaizkigu, ez? Oso garrantzitsua direna, beraz, kontzientzia hartzea hezkuntza zer den, izugarri garrantzitsua da nazio baten iraupenerako, herri baten iraupenerako, hil edo bizikoa da, ez gara brometan.